Ongi etorriak Sexkulari berrira. Aurreko saioan hasitakoari jarraipena emanez, zarautzen dugun egitasmo interesgarri zein polit bat ezagutzera emango dugu. Mugi bildu izena eta ekimen honen bidez, Zarauzko gizon eta emakumeek badute espazio bat non ibiltzeaz eta kirola egiteaz gain, eguneroko estresetik kanpo jendea ezagutu, gai ezberdinetaz hitz egin eta tarte eder bat pasatu dezaketen. Lehenik eta behin Iratsek mugibileko begiraleak ekimenaren nondik norakoak azalduko dizkigu, eta ondoren inkesta bat egingo diegu. Gure zerbitzua ezagutzen zuten jakin nahi dugu, eta behar izanez gero erabiliko luketen ere galdetu diegu. Zer uste duzu erantzungo zutela? Animatzen? Bueno, hementxe gaude Mugibil taldearekin elkartzen direla hemen goizeko 10:00, astearte eta ostegunetan, baina Iratxe Astigarraga dela bertako begiralea kontatuko digu nola funtzionatzen duen, nola sortzen da historia hau eta zuk jakingo duzu. Bai, bi gizon egon ziren hau aurrera eramaten, baina urtea pasa ostean, ikusi zuten norbait gehiago behar zutela, aurrerakuntzak edo emateko talde honetan. Orduan BPX-eko enpresak hartu zuan Mugibileko taldea, eta orduan ni BPX-eko langile bezala orainago talde hau edo Mugibileko hau eramaten. Eta zer egiten duzu elkartu hemen, beroketa batzuk, ibiltzea jun? Astearte eta ostegunetan, orduta erdiko ekitaldea egiten dugu, eta egiten dugu hemen juntatu 10:00, 20 minutu gutxi gora bera koordinazio ariketak, oreka ariketa, gauza desberdinak. Gero ordutxo bat ibilaldi egiten dugu adibidez Malekoira, Getaialdera, Txaleta, leku desberdinak. Eta gero bueltatzen gera eta estiramentuak egiten ditugu. Eguraldi txarra dagonean ere hurbiltzen zarete? Beti. Neguan, udan? Beti. Eguraldi txarra badago, lekua badaude pixka eta terpearekin, eta aurrera joaten gera, baina beti. Ez dago geldiunek. Eta zein da helburua nolabait Mugibileko, hasierako helburua, ze gero beste batzuk egon? Generalki izango zen beraien bizi kalitatea hobetzea, egunez egun ikusteko beraiek egiten duten etxeko gauzak eukalean, erraztasun hori emateko. Mugitzea pixka bat, ez? Eta gero pentsatzen dut beste helburu batzuk, ez? Nik hemen ikusi dut, harremanak sortu direla, ez? Igual adin honetan bakardade asko egon daiteke eta... Eta jendia igual etorri da leku ezberdinetatik, eta ikusi da eziala ezagutzen, eta egunez egun harremana finkatzen ari dela, eta ondo eramaten dira danen artean. Inkluso egunen batean bikoteak sortu daitezke? Agian! Oraingoz ez. Agian Benidorm bihurtzen da Mugibil. Oraingoz ez, baina ezin edaki. Ondo, mila esker jungo gea orain bueltaxka bat ematea zuekin usten badiguzue, eta horrela ezagutzen dugu hobeto eta pixka bat hitz egiten dugu. Mila eskerira. Bai, zuri, agur. Neskak, ezagutzen altzen duten sexualkularitza? Pues no, yo no conozco el servicio. Tampoco. Interesgarria iruditzen zaizue olako zerbitzu bat egotea? Pues sí, me parece interesante. Sí. A que la gente consulte. Consultar si es necesario. No sé si lo llegaría a hacer, pero me parece interesante. Me parece interesante. Orduan, iruditzen zaizue, zuek etzen duten galdetuko lotxa emango zizuen, Pues sí. No estamos preparados para ello. Todavía este tema cuesta. Sí, exactamente, cuesta. Y pienso más que a la pareja, más que... Todavía más a los hombres. Sí. Pues mila esker, neskak, eskerrik asko, bale? Ezagutzen zenuten sexualkularitza bazegola Zarautzen, bazegola bulego hau? Ni bai. Ezagutzen zenuen? Pasatzen da ikusita. Nik entzutia bai, entzun dezu. Radiotik eta hola, entzutia bai. Nik ez. Eta zer iruditzen zaizue, interesgarria olako zerbait egotea Zarautzen? Hombre, gaurko egunean dana interesgarria, no? Bai, ez da? Gai honekin ere, ez? Bai. Gaztiak eta itxen dazkenan eta beharrezkoa. Bai, ez da? Zatik gazazko gaurko egunean ikusten duzu. Oso ondo, eta atzuek joango zineten nire gana, hurbilduko zinen behar izan ezkeo? Bai, behar izan ezkeo, joango ezkin oso bai. Zu joango zinateke? Nik ez, seguran. Lotxagatik edo? No, porque ya
ez enetza joango. Oso ondo, ba mila esker, denagatik. Venga. Gizon eta emakume hauek hain martxosoak direla ikusita, ideia bat bururatu zaigu. Zergatik ez haien garaiko sexualitateari buruz hitz egin? Malekoian harrapatu ditugu bi gazte ere, Eneko eta Anek lagunduko digute lehengo sexualitatea eta oraingoa konparatzen. Ea zer dioten. Solasaldi ederra gaurkoa Malekoian, ez galdu. Bueno, hementxe gaude. Ea ba, nola ligatzen zan zuen garaian, Pako eta Jose Mari, nola ligatzen zan? Bueno, ni aspalde txamarrekoa naiz, eta bazarrikoa eta orduan izatezen trikitixa. Romerilla. Romerilla, bai, trikitixa gotzen zen, oain bezala konjuntu betetzen izaten, soinu txiki bat, eta ala zehatzen zen, dantzan egin duen, dantzako demoan ezpagen duen tratu egin, norbaitekin, geho, genealian eotezien beste batzuk dantza iketzuenak eta aurri harrapatzeko zai. Baina guk genealian dantzako demoan egin duen, baltzeko demoan egin duen, geho zita. Eta dantza elkarrekin edo trikitixa? Trikitixa eta geho baltzia, geho bidea. Da, zeako baltzeko demoan ikizan, zita hori, albaldi mazan. Ezin baldi mazan, bueno, beste batekin. Eta nahi gaur hemen entzundet, neuri hitzat behin tokatu, baina linternak izpazamakin nutileak, buelta. Hori, Linterna, bai ba. Bire askoan jun behar da neskak, neskak gaztexikoak izan dare, nahi izaten zuen launa, itxea guteko. Bagarrekin mildurtu itxezialako. Bai. Hoi ala da. Aprobetxatzen zuten gizona, ez da? Bai, landu. Enekola da guain ere? Aprobetxatzen dute? Aprobetxatu, ez da, bakarren baton, baina bain aprobetxatu ez nuke esango hitza danik. Ez da, ez? Laguntza? Neska laguntza, izatezatu. Laguntza. Eta errexa altzan ligatzia garai hortan? Bueno, bai. Zaila ez. Zaila ez? Keba? Zaila ez. Zuk asko ligatu ezu, gazte denboran? Bueno, gaito ligautako izango ziren, baina gutxi ligautako bai, Bueno, Eneko, hain zer, nola ligatzen da? Oain, bueno, badenetik pixkat ez dantzan, bai, behak esan duen bezala, oain parrandan dantzan ligatzen banak badia. Aukerak geixio daude, ez? Internetetik aplikazioak... Karo, oizue galdu dezue, internet. Eta, bueno, tokatze bat imazaizu hitz egiten baiten, baina normalen giro sozialetan, tabernan, parrandan... Osea, que bueno, antzeko, Hori antzeko ba, Romerilla eta bain tabernak, ez? Zeiru itzen. Aizue, eta oraindik ere leno gizonak zian, lehenbiziko pausua ematen zutenak. Bai, ez da? Bai. Makumeak zai. Bai, gizonak ematen zuen lehendabiziko pausua, o bai, o ez, neskak emakumeak esango zuen. Bai, o ez. Espazan arekin guztuatzen, o zehatzen, ez izango zuen. Eta bestia, o nezezidetik, o haugatik, o horigatik, o launtza bertzulako, o zergatik, bai ez izango zuen da. Alaxe, parekakako saltzen ziren. Eta oain ere gizonezkoa da, edo? Enizuke esango. Nik uste dut ez da? Ne kasun bintzat, ez. Pareko dago orain? Ez dakit, pareko ez dakit, baina ez dut uste daniko alde batek lehenengo pausa o beste aldea lehenengo pausa. Agian emakumek ere emango zituzten seinaliak, ez da? Zuek pausua emateko, ez da? Igual bai. Bai, baltzea ondako eta emango zuen, alako, zuten, begiratu nazu, eta... Igual emango zuen, bai. Bueno, eskerrik asko, Bueno, eta hemen Dorita, ezta? Begoña eta Anekin, Eta proposatu diegun gaia da, bikote harremanak, nola aldatu dian, leno eta oain nola dian. Nola zian leno bikote harremanak, Oso diferentia za leno.
porque dana, oain bezala muen aurren da, ez musu bat emate genduen, oira junduare, ume gaitxuen ikusi behar, guzeite genduen, ez, gainuzko gauzik ez, dana, bai, asko duta da. Eta zeinek... Oaingo libertade hori lehenetzan. Eno, dana pekatu esan, dana pekatu leheno, bai. Oain ez da pekatuik. Bueno, oain ez da pekaturi, zer da orain, Ane? Zein da... nola baite pixka bat aske edo sentitzen usten ez gaituena? Aske sentitzen uste ez diguna... No, zan bekatua. Bekatua. Oain egin beharra. Oain erantzukizun gehiegi, jendean aurrean ebai beste papel bat da gero etxean igual diferente. Bai, oain erakutzi berra, leheno ezin erakutzi, eta oain batzutan erakutzi berrare. Zerroan berriz dana erakutzi bezue, oaingo. Leheno, ez guk. Mira, pues... Gure etxean, umen aurren etxean zerra zateikean, porque dana pekatu, dan xili. Eta neskak eta bikote harremana nola zen, zeinek agintzen zuen, nola antolatzen zen etxia, nola zen? Gizona genealen haintzezu. Makumia xili gehan, aguanta. Etxeko lanak? Lanak eta hori emakumiak, eta gainetik lanea joan da. Gainetik bazen kapoan bertzen lanean. Oain, Ane, ze iruditzen? Gaur egun alde hortatikan berdintasun gehiago da, hola, ikustea. Zenfinean bilak lanea juteia, bilak etxeko lanak inbarritu ez da holako denborik, hori da. Hala ere emakume asko haindik kejatzen dira, asko kejatzen dira. Zama guztia txekua batez ere bere gain erortzen dela, ez? Naiz eta aldatu haindik keja hori entzuten da, asko. Haindik bada hori bai ideia hori gizonak lagundu iteguela eta ez da lagundu da. Bilan arteko gauza bat, bilakin bar duena ez da laguntza bat, da bilan eginkizun bat. Diru kontuak ere ezberdinak zian, ez da? Zeinek eramaten zu? Gizona generalen diru kontu. Gure mitza bai. Euskal Herrian esatute beti egondu dela matriarkau eta etxeko gauza zarduratzen zala emakumea, baino ez dakit, zeiru itzen. Diruak ingutxi. Hori da. Etxeko lana bai, baino dirua gutxi. Dirua ekartzezun gizona, baina jornal batekin dana pasabergendu. Baina ez oain bitla jornala ekartzeue. Baina leheno, nik askoz da, zate bain separatu bai. Garai baten bezala gizonan jornalakin bakarri bizi berbalitz, asko zegutxua separako litzakela gaztian. Nik askotan esatet hori, Hori bada, Dorita, emakume asko ezin dute separatu, edo, bikote asko ezin dute separatu diruan gatik. Leheno... Eta bururatzen zaitoain horrek egiten zuela igual jendeak harreman onak ez izatea eta jarraitza eta ezin banatzea ze... Leheno bakizu ze pegatzen, baina ez, leheno... Baina ezin zan banandu, ez da? Ezin zan, ez, bueno. Baina ez hainbeste. Ni bururatu zait lotxak eta beldurrak eta hori, lehen eta oain, antzeko den edo lotxa pues biluzteko, beste ahi eskatzeko nahi dezula berekin harremantxo bat izan edo ligatzeko, horiek nola zian zuen garaian? Venga, Paco, bota. Nik uste lehen eta orain berdintxu diala. Ez hoxe... Zerri diogu beldurra? Edo zer gauzari. Zer gauza beldurra ematen digu, ez du la letxe, Zartutzen ari, eta sardadia bildurra. Baita ere, beira. Bildurrik handuina sardadia. Eta, oain, neneko zer nik... Bai, antzeko, ezezkoa jasotzeko beldur hori, eta hori, ez ezaten bai, zer ridikulo indeten, zer gaizki, zer gaizki gatu nahi zen jendean aurrian, o bere aurrian, nik beha gustatzen zait, eta nik ez du jo gustatzen beha, eta... Frakaso. Bai. Hola, sentitzen geha, frakaso bat, ez da? Bai, ez da. Eta gorputzakin, Dorita, gorputzakin beste ahi erakutsi zure gorputza lehenbizi aldiz, Bizun bakarra eta behi bakarri beste inoe. Baina erakutsi ozu edo ilunpetan? Ilunpetan. Pues ez diozu erakutsi ba, gutxi erakutsi, orduan? Ikutu bai, ikusi ez. Ilunpetan ikutu ere ordia. Oiek ere badia oain ez da, eneko,
Nik uste baietz, badiala. Azkenen biluztia eta pertsona irakustia zure, ez dakit, zuria dan gauzik handiena, ez? Ostra, niko indikan uste beldurra handia sortzen dula, eta gero gustatuko tezaio zeiteten, nola iteten, gustatuko tezai nahi zer iten dian, nola iten dian. Hain ez dakizu ez exigentzia da hon. Que si 69, que si Kama Sutra, que si pa aquí, que si pa allá, oain presio gehiago dute hauek, Claro. Agian bai, baina... Batez gizonezkok, claro, Onberdi hola... Ondo prepatu! Claro, leno bate, marcha atrás eta jazta! Igual gehiago hain, Igual gehiago hain, horrekin. Presioa, bai, eta gero gaina ez, sortzeian mitokin, badibidez, 50 sombras de Grey, eta pornoekin da sortzeian mito guzti horiek kumplitzea jumerdezunez, ostras, eta ez pa nahi zoiek kumplitzea jatzen, ze ez dut balillo, eta nik uste horrek asko sortzeu. Baina hain alde hon bat daukagu. Gozatzen bakigu. Zuen garaian, plazerra eta Eliza... Etzien lagunak, ez? Baina gutxago, no? Ez, plazerra sentitzen bali bazinen ja, erruduna edo, ez? Gogoratu Zarauzko sexu aholkularitza egoitzan Zuberoa kalea 22 atzealdean, erabateko konfidentzialtasunez zure kontsulta bakarka edo bikoteka aurrez aurre egin dezakezula. Telefonoz edo online